gutxi barru, etxebizitzako eskubidearen aldeko kolektibo sozialek elkarretaratzea deitu baitute, etxebizitza eskubidean defendatzeko. Aiara, egunon? Egunon bai, etxebizitzaren aldeko kolektibo sozialek protesta egingo dute hemen Amaiketan, administrazioen etxebizitza politiken gabeziez ohartarazteko, eta bada gurekin da Lorea Ureta, egunon Lorea, eta beno, ohartarazi duzu ezta, egun Bilbon adibidez 600 pertsona bizi dira kalean, 1500 Euskadin, Eta garbi esan behar dugu, etxebizitza momentuz eskura ezina da biztanle gehienentzat, eta presio altua faktore bat da pobretzean eta gizarte bazterketan. Beraz, oso ozen esan nahi dugu, etxebizitza eskubide bat da, eta beraz, merkatuaren logikatik kanpo geratu egin behar du. Erakundeen erantzunkizuna da eskubide hori bermatzea. Erakundeek etxebizitzaren merkatuan esku hartzeko eta eskubidea babesteko baliabideak eta tresnak dituzte. Espekulazioari amaiera eman aldioten. Horren ordez, administrazioen kudeaketa espekulazioa bultzatzera eta arazo eskuratatzera bideratuta dago. Eta orduan Lorea aipatu duzu ezta, neurri batzuk ere proposatuko dituzue gaurko egunean, zeintzuk dira neurri horiek zehazki? Claro, eske argi dago ezin dugu salatu eta ezer ez proposatu. Momentuz, 3 neurri zehatz eta eraginkorreak exigitzen ditugu. Erakundeek alokairu sozialeko etxebizitza publikoen eskaintza nahikoa eta eskuragarria. Bermatu behar dute, diru sarreren 20% baino gehiago ez dena, eta eskaintzaile guztien premietara egokitu dena. Bigarrena, etxebizitza hutsa losu unartezina da testu inguru honetan, eta espekulazio faktore. Beraz, etxebizitza horien berehalako aprobetxamendu publikoak bermatu duten kontrol, penalizazioa eta desjabetze neurriak bideratu egin behar dira. Momentuz, gaur egun, 70.000 etxebizitza huts daude Euskadin, 34.000 Bizkaien, eta Bilbon 9.000. Hau onartezina da. Eta hirugarrena, beharrezkoak eta nahikoak diren baliabideak sortu behar dira. Inork kalean egon beharrik ez dezan, eta inoren eskubideak urratu ez daitezen. Hildo horretan, erakunde gaixotasun eza salatzen dugu. Baita baliabide eza aterpetxeak, jantoki eta etxebizitzak sozialak eta estopo burokratikoak arreta eza eta gizarte larrialdeko egoerari erantzuteko amaigabeko itxaronaldiak. Eskerrik asko Lorea, azken mezu horrekin gelituko gara eta entzun bezala, hemen protesta, etxebizitza eskubidearen alde eta kolektibo sozialek hainbat neurri proposatuko dituzte.